Juantxu frioleri fosfa, zizoleri zamene, ainolari trainolari, Juantxu trebol. Aupa, Cristina Mardaras. Tome. Arratsaldeon Gabon barriro. Barriro. Aupa, Cristina eta Gabon. enparauek, Aupa, bai. Hemen gatoz, gaur arratsalde juntzeko azkenengo tartiaz, Laixinger tartiaz, bai. Hori da. Asterolez ja ohitura bihurtu da Laixinger gure tartie. Bai. Eta esan biogu bai, gero eta jende gehiago parte hartzen da biela. Eskerrik asko parte hartzen duzuen guztiori, Bai, nola ez? benetan. Bai, da. Eta parte hartze ganera, bueno, barriro bebuelta gara, Audi John Bape aiago da. Bai, eta, bueno, heldu beste da, modue, heldu da, ja, bai. ohiko moduetatik kanpo badatoz. Eta asko, esan bida asko eskertzen dala audizio bidaltzie, bale? Bai, pilo bat. Azkenien guri be, alegrizatxu motosku. Bizizie motosku, Bai. bizizie. Da, gana, Bizi. oso ondo dau, geure entzulien abotza hemen entzulien. Bai, Hori da. Sos. Oso polikia. Así que, aurreko asteko audizuekin hasiko gara. Vale. Eta gero pizkat, ikusiku, a ber, ze pastan den, bale? Oso ondo. Oso ondo. Zer esangoa dizkide kutxun, ez naiz aldatu hainbeste, hau mundu hau argita ilun, onartu indut honen bestez. Eder basoen berdetasunak, eta irizubien lizunak, zoratzen haute oraindik. Bioztuarren etorkizuna, zalantzarako daukatasuna, gainurrun zauden igandik. Ze polite. Bueno, eta pista batzuk emon ginuzen, ez? Bai. Nor izan Esan zen. ginen bai. Esan ginun, bueno, kantu eri, oza, ez dela musikari profesionala, deportien Aritu izen da. Horia. Bai. Oinarte. Zuarte. Eta beste pistaren bat emon ginu, baina ez gogoratzen. Bai, sindikalista. Sindikalista, bai hori zen zen, bai. Eta narru ondo joten da bela. Narru ondo joten da bela. Da, horre, abainotik, matitzenetik biltzen dala, baina berriztarra ero komentu. Hori azkenien, ez dakit. eta ez gara sartuko barriro. Hilarritxu izango zen. Berak esango esku gure. Bai, berak esango esku. Baina, lehengo, a ver... Bai, lehengo, erantzun badekogu audio bidez. Audio bidez. Eta nok bidali dau audizue, Justo Alberdik. Justo. Hombre. Alias Laixiar Justo. Alias Laixiar Justo. Eta entzungo gu bere erantzune, a ber, horretan badauen, bale? Aste honetako abeslari sekretue, Ibai Zabala. Berrizkue. Han baitu. Ba, berak esan dozku. Berrizkue. Berrizkue. Así que berrizku izango. Izango da. Izen leike. Justopedian, bestela. Justopedian. Eta pixkat berandu gabizenez, ja, erantzune entzungo gu. Venga. Eta iten dugu sorteue, directamente, ez? Ados. Ondo irutxatxue? Oso ondo. Earki. Venga, baguez. Kaixo Laixiar irratiko entzuleok. Ibai Zabalanaz eta Mikel Urdangarinen kideari abestia abestu dut. Abestu da bintzat saiatu naz horretan. Ondo izan eta gora Laixiar irratia. Hori bida. Opai. Zeran gozatu baino pasan zapatuen bere kontzertuekin. Basket Street Boysekin. Bai. Aspaldiko gure pubertaroko temarizue errepasoa ben, eta dana emon ginun, urrengo egunien eta astelenien. Ez da arizi aurretutok ginen, nire ikasliek pizkatara jostien hori dalata, baina... Andalio. Señale ona. Urrengo egunien horre egon ziren euren eskaleta, euren lista, abestitzen listi horre egon zan, da repasu egiten, zema gogorapen, ero zenbat... Ona. Abesti mitikoek. Eta oso. Eta bera, Ibai Zabala, bueno, pelotariz, pelotari profesionala izen digu, Eta askoen ibiliteko, Bai, hori da. Eta oin, bueno, ba... Euskara irakasle lanetan. Euskara irakasle, bai, hori da. Bai. Eta bueno, ba, hamen egon zan aurreko aste buruen, hori izan dugu. Jator eta zintzo. Eskerrak emongo txeuz. Eskerrak emongo txeuz, audizue bidaltzearen benetan. Bai. Eta alantxik, bai Zabala. Eta oin enbiko gu sorteo txue. Sosketa. Bai, sosketi enbiko gu. Gaur gogoratuko dugu, sosketa honetan irabazle urte den danak.
ia maierako sosketan, Papeleta bikoitza. Oingoen bai doble ukingo dago. Horrekoen akats bat egin gendun, baina urrengorako doble. Urrengoen fijo egongo da doble. Perfecto. Fijo. Eta gogoratu egun zein dan zaritze, ondino zabaldu barik dauen katazka. Zeo zer. Katazka tabernak emondako sari berezia. Ondino zabaldu bari dau. Ganera badakigu laster. Ez dugu esango fetxe, badakigu. Baina laster. Badakigu nostan asmoa zabaltzi, baina ondino ez tozkue konfirma uneko. Hori da, ez tozkue konfirma uneko. Así que itxarongo dugu eta esango txugu no zabalduko dabe, baina laster. Eta ganera, bertan egondan jenteak komento dozku oso itxura ona dekola lokalak berak. Krepak antza oso gozoak dauzela. Eta bertako janedanak ere oso gozo dauzela. Beraz, katazka tabernatik nola ez. Janire gane etorriken nik ez dugutukin dudarik. Bai. Horri izango dala. Janire eta gauza dultziek. Dana ondo. Dultzie eta ipinjandotzezune. Ipinjandotzezune. Zuk bera bezuk aldari ze bada, Bai, hori da. Especialista en repostera itxaratxera. Baina todos los palos. Bai, perfecto. Así que, sorteo ingogu, ez? Grabau ingogu sorteue, sare sozialetara egoteko segiduen, hemen ez dau ni trampa, ni karton, eta orduen gure etxeitak, gunai etxeitak, hor nazten dabil papeletak, ataretan dabil, eta ber nori toketen jakon, eta ber nori dituko segun. Así que trakatakatakatakatakatan Oh, mama! Nor da? Markel Arteaga! Gure banderero! Maitea! Ostras, ora! Ba, deitu niko txago, ez da? Bai! Izen lehi zuzenien entzuten egotie. Izen lehi. Izen lehi. Eta bada, asko sobeto. Aber hartzen bosku, zetik umetxu edekie, eta... Broma txikitxo baten gotxegu, berak igual ez da gokingo zenbakizez gordeta do? Bai. Karo, berak bidali dau. Eta gainera... Baina, igual ez da jauziko, nire telefonotik deitzen botziko. Bueno, venga, ikusiko, a ber. Ello zuzuk berba. Saiatu zaite... Ello zuzuk berba eta saio zu zerrarue. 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 Geratu zai lan unun... Igual ya lo dauz honek, Bueno, ez bariko baten. Amaia igual bai. Dantzako lokalin atrapaute geratu zaela. Vale, moten da tono, a ver. A ver qué pasa por aquí. Markel hartu... Igual jomiko da umie dagoen lekutik, zedi ez lan, a ver, umie itxartzen badaben. Eta... Bai? Pues, hau ez da botxin. A ver? Markel, Markel, zauz? Bai? Non zauz, Markel? Ni, Simonen. Da zeiten dozu Simonen. Da zeiten dozu Simonen, ba, pintxopote? Pintxopote atzu, ez gaur da? Gaur da, pintxopote? Da, seguro pa. Ba, bueno, sari ero... Barri hon bat emotera nator. Barri hon bat, Markel. Ona, oso ona. Ez da jauzizaren, baina hemen abotz gehiago entzuten duzuz, ez niri bakarrik. Eta zuzenien, Laixiar irratiko platoan, platoan. Uinetan. Estudizue. Laixiar irratiko uinetan zauz. Laixiartzen magazinien zuzenien zauz. Ze, no jodas. azte honetako, sosketi irabazi dozu, hileko sosketa sari horrentzako boleto bi eukingo dozuz, boleto bikoitza irabazi dozu. Hori da. Eta, bueno, horretaz aparte, gure DJB irabazi dozu. Hori da, hombre. Sari nagusize komentetiatik Markel, Gabon, izango da katazkan badakizu janira mezuak laster zabalduko dauen taberna horretan, Simonetik gertu samar dauena gainera, bai? Perfecto. Ba horre, ondaino ez dakigu zer izango dan sarize, baina Sari berezia. Osa, zer gozue seguro. Ona izango da, fijo. Vale, joder, eskerrik asko. Hostia, eso... Takit, joder, vale. Emozionau da, Markel, normala da. Eraben, espero, sin yo esto te lo irabazi, da, joder. Bueno, diño esto es irabazi, Bueno, boleto bikoitza irabazi da, hombre. Eta boleto bikoitza aukine, dekosuz, boleto asko. Bai, pilo bat. Así que datorren azteko ebe bai, hartu parte, eta boleto gehiago aukiteko, eta bertok eta maiatxun. Markel, dano desetan gauz. Vale, eskerrik asko orduen. Placer handi bat, Markel, betiko modu handi bat. Venga, Markel, gerarte. Bueno, ya está. Posposik itxiogu, mutile? Bai, ganera, poteura laiko, txegu. Ardau batuken gaben eskuenda, la hostia. Gaur iguele jorri, argi. Kontuz. Simonen ona motean dia,
Bai. Bueno, Asier, permitiko estezu gauzatxo bat eki, agurra sasi aurretik eta astu orduko, bai. Bueno, agurra, sondino. Niñon. Bueno, gero engoztezu parentesia. Venga, vale, gero engotzu parentesia. Vale, orduen, oin toketan jaku datorren asteko Leisinger aurkesti, ez da? Bai, claro. Eta datorren asteko Leisingerra aurkesteko, mendekogu audizotxo bat, ipiniko txutela, oin. Ia. Aurrera. Ipijupurre petapa, eperipia padapa, kopo frapadi piapa, sepeidi pichupunapa, eperdipi kopoapa, sapantapa mapanyapa. Me pendepe bapaldepe, sapan fapausto podapa, epekipi apambipi, gopo yupuri piapa, tapakapa pipi tapal, ipijupure petapa. Sapan mapar kopodapa, ipi papare perapa, tapa epego poapan, oporopos kepetapa. Yuhuhu. Uhihiha. Bueno, zelan geratu zari, hau entzun ustien. Emotea polloka datosela, matxorretik bera. Niri ahotz ezagunen. Ezagunen jate, bai, ez da, niri bai. Baina hau kanpotarra izan da, kanpotarra estatutik kanpoko eba. Arizona jugadora, Ez da geuzi eskuntzatan ebilidan, Ja, hori ez dut arrapa hoz. Doinue ezagunen jate. Doinue bai. Eta botza bai, eta esango neuke, ondala gitzen zutela hori hotza. Gaur bertan gainera. Just favor. Bai. Bai, bala, lei. Bai. Vale. Gaur. Josus, zer izan ba. Vale. Bai. Vale. Bueno. Curioso bueno, luzetxu da eta beste baterako itxingo du, zeitik ja pizkat luzetu ingara. Bai, entzuliak badaki aukeria atzea botateko. Bai, eta entzun Eta barriro. badakizue, beti satitxu hau, sarietara egoten dugule. Eta entzuna lozuela gure danetan. Eta bueno, parte hartzeko. Hori da, Evidentemente. gogorateko. Pipiapa. Parte hartzeko, bialu biardozkuzue edo WhatsAppera, esango dugu internet makia, 654 03 799 Barriro irati, zeba. 654 03 799 telefono zenbakira, bialo lozue WhatsApp bat, audizuek eskartzen nagusela barriro dinetu dugu. Eta papeleta bikoitza aukinan lozue, oran geratu ginen, audizuek bieltzen badie. Eta gero, sare sozialetan, bebai idatzea lozue, zein dan gure abeslari sekretua. Instagramen, Facebooken, Twitterren, YouTubeen bertan, edo gure WordPresseko horri zen bebai. Bai, iruzkinak bebai aldi. Aukerak ugeri dauz. Eskusarik ez dau, parte ez hartzeko. Telegramik ez tekugu, baina bueno. Bueno, bierba da piniko. Bai, eingo dugu. Eta TikTok, eta Twitch, TikTok bebai. Twitch. Vale. Ya está. Amaitu hau. Amaitu da? Listo. Amaitu hau. Bueno, asko eskara luzetu. Eskara asko luzetu, baina bueno, apurtxo bat. Bilurri izango salakuen etorri gara eta azkenin luzetu. Osa, bilurrez, laburri izango salakuen etorri gara eta azkenin luzetu. Gustora luzetu dugu baina. Bai, guk mingaineri eraiteko arazo handirik ez teku. Bai, bueno, eta amaitzeko abesti bat, eta gainera jakin deizuen, bueno, itxoin, parkatu, unai etxetak zozer zamiozko, bai, parkatu. Amaitzeko gogoratu nahi nabeen, gure herrize altzetan dabilen ganbotaz, bai, gaur lanien dabil eta ezin izin detorri. Gogoratu entzuten dabil zuzenien, bai, eta ez hauzen lekuen lanien zabizen lekure haupada bat,
Beste aupada hundi bat Maitane toton etxera, piztot pizkatren makali da hoiela, beraz Maitane emetik osatu zaitez, deskantzau injarrak hartu da biziar zapatu da eta topera etorri zaite. Aimar, kontu zibili hortik estrangerotik, badakigu biziar abioi bat hartzeko esaela eta badakizu kontu zibili, bueltan gure zaituguleko. Kontuz Merkel egaz. Eta hori da, Merkel eta enpalaukin, Berlinera joeteko gazmueko lausteot. Merkel. Ondino batxedo. Eta kontuz bebai Rekal bai. Zudeko zun sorokeriziaz, igual sozera idatxule pasau, así que kontuz bebai, bale? Eta hau paso. Bai, beti izan jo izen da bakarrik. Eta, bueno, gaurkuek nipentzian dute esan da geratu diela. Bai. Eta, beraz, bai, eta esan daigun bebai, aldozuela Twitterretik edo WhatsAppetik goruzun legutik, abestiak gomendatu guri. Bai. Gaur, ekarriozku bere umetako abesti bat Eñauta jartzauenak. Bai. Eta, bueno, gelditzen gara abesti honekin. Bere playlisteko pole positionean. Hori da. Bai, eta abesti hau da, goizeko euri artean, Txomin Artolaren eskutik, así que... Beste barik, izen zoriotzuek, laiziar saleok. Eta ondo pasau azte buru eta tornaztie bai. Barikuen egongo gara, ondo bizi. Goizeko euri artian aterkinari gabe eskuak sakelean pena bat bihotzian etxetik urrutinago kaletan bakarrik goizeko euri artian gitarra bakarrekin lan bat hartu behar dut gau zerbait bazkaltzeko inorken hau hartu nahi arrotza naizeleko kaletan abestu dut nere herriko kantak jendea zerbait utzi du goizeko euri artian ez horrela ibili neskatxak esaten di hobeki hemen bizi gubiok elkarrekin batzuetan galdetzen diot neure buruari zertarako naizen hemen zergaitik ari naizen betiro kezkatzen baina aurrera joan behar du bidea hartu
arte bakarrik izan behar dut hori iritsi arte eta egun on batian pozik ikusiko du iguzkia agertzen goizeko euri artian